Giza eskubideen aldarrikapen unibertsala, 1948ko abenduaren 10ean onartu zen. Bi urte geroago, 1950ean, Nazio Batuen Batzar Nagusiak, estatukidei eta giza eskubideen aldeko erakunde guztiei, abenduaren 10ra, giza eskubideen nazioarteko eguna izenda zezatela, eskatu zien. Izan ere, pertsona gisa garatzeko eta munduan egin behar dugun ibilbidea biziraupen soilera ez mugatzeko, jantzi, elikagai, bizileku, sendagai, hezkuntza eta horrelako beste 11 behar ase behar ditugu. Horregatik, abenduaren 10ean, giza eskubideen nazioarteko eguna ospatzen da. Mundu aske, baketsu eta justua, giza eskubideak eta pertsonen duintasuna errespetatuz bakarrik lortuko dugula gogoratzeko. Baina, esadazu bihotzez. Zer dira zure ustez giza eskubideak? Giza eskubideen aldarrikapen unibertsala inoiz sortu dugun testurik garrantzitsuena da. Ara jaso ditugu pertsonon izaeraren giltzarriak, duintasuna, berdintasuna eta askatasuna. Edozein modutan, jakin beharra dago ez direla legeak, eskubideak baizik. Pertsonon gutxieneko beharrak aseko dituzten bitartekoak bermatzeko asmoz idatzi ziren eskubideak. Hori dela eta bere biziko garrantzia dauka aipatu eskubideak errespetatzeak eta defendatzeak. Ni seguru nago datotzen belaunaldiek erabat onartuko dituztela, eta etorkizunean munduaren funtzionamendu sozioekonomikoan oinarrizkoak izango direla. Giza eskubideak, aldarrikapen unibertsalean jasotako giza eskubideek argi eta garbi adierazten dute, guzti-guztio garela eskubide horien guztien jabe. Izan ere, eskubidedun izateko, pertsona izatea aski da. Garrantzitsua da jakitea badirela, naiz eta ez ezagutu bakoitzaren mamia. Gu babesteko eginak direla jakitea da garrantzitsua. Hitz batean esan da, eskubideak eduki baditugula. Andre eta gizonek sortu dugun idazkirik garrantzitsuenetako bat da. Bera da, geure burua neurtzeko daukagun termometroa. Horregatik da oso garrantzitsua, giza eskubideen aldarrikapen unibertsala irakurtzea, eta eguneroko bizitzan aplikatzea, eskolan, etxean, lantokian. Jakin behar dugu guztiok daukagula gure duintasuna. Errespetua zortzaigula. Gainera, ez dugu ahaztu behar. Bai guk, emakumezkok, bai gizonezkoek eskubide berberak dauzkagu. Ni
aldarrikapeneko eskubideak nola aplikatzen diren eta nola betetzen diren aztertzearen aldekoa naiz. Beharrezkoa baita guztion parte hartzea. Nire ustez, zer egin dezakendik galderari erantzun eta erabakitakoa egin behar dugu. Ez egon beti besteek egin dezaten zain. Nik argi daukat, eskubideen ezarpena lortzeko moduko helburua da. Egundoko erantzunkizuna daukagu. Horregatik, etorkizuna ustekabe ederra izango da oso, seguru nago.